Bel. Kaixo denei, ongi etorriak gaurko streamera, beti presaka sartzen naiz. Ez nituen aurkitzen galderak, egon ez lehen galderak egiten, eta ez nituen aurkitzen galderak. Bale, kaixo denei, gaur hitz egingo dugu kirolari buruz. Eta kirolari buruz hitz egiteko, txen, altu entzuten da, bajo entzuten da. Altu entzuten dira zuk? Ondo. Altu bai, osea, bajo bai, ondo. Vale. Bueno, pues hori. Kirolari buruz hitz egingo dugu gaur, eta horretarako Kirolunea proiektua aurrea araman ekain, gonbidatu dugu, kaixo ekain? Kaixo, atxaldeon. Ezagutzen ez zaitu nantzako, zein izango zenioke zehala, nola aurkeztuko zinateke? Bueno, ba, ni aurkeztuko nintzake kirol kazetaritza ikasten duen pertsona bat bezala, kirol kazetaritzara dedikatu nahiko lukeena, eta hortarako ba, horren astapen bezala edo kirolunea proiektua sortu duena. Hori izan, gero galdera hori pentsatu nukan egitea, porque nabaritzen da, bideoak ikusten dituz, o sea, zure bideoak ikustean, nabaritzen da intentzio bat badukazula, o sea, pentsatzen da, nola hitz egin eta guzti hori zaintzen duen pertsona bat zehala? Bai, bueno, azkenean ealdan egokien hitz egiten saiatzen naiz, ba hori, jende ikusleek behintzat ba, ulertzeko, ez? Euskera batuan, eta bai, eta pixkat ere, ez nago oso ituta ere euskera batuan ere egunerokoan hitz egitera, eta orduan espazio hori ere pixkat erabiltzen dut, ba, gero komunikatzerako gaian eta jende aurrean komunikatzerakoan eta ba, euskera hori pixkat hobetzeko eta egokitzeko. Nik euskaraz aparte esaten nun entonazioa eta oso nik oso kazetariekin eta oso telebistarekin eta oso irratiarekin relazionatzen detelako, ez zuk hitz egiten dezun modua, ez euskalkia baizik eta hitz egiteko modua eta atentzio ditu zian porque ez dakit horrelako zerbait ikusia neukan interneten euskaraz. Zein dira, bueno, nola iristen zea kirol kazetaria izatera, hau da, kirol zale izango zela pentsatzen dut, nahi balin batzu kont, ezakit nola kirol zaletu zinen, ze ibilizea kirolean, ezakit, pixka bat, nola gerturatu zinen kirolera? Bueno, kirola beti nire familian eta oso presente onda, lehen gaztegoa txikioan nintzanean, bai, ba, bueno, eskolan eta beste jende asko bezala, ba, bueno, praktikatzen ditun kirolak, gero ibili nintzan pelotan eta palan urte batzuk federatuta, eta beti azkenean, ba, hori, telebistan eta beti gustatu izan zait kirola konsumitzea, eta bueno, ba, momentu batean sortu nuen podcasta izango zana, hasiera batean podcasta, eta bueno, ba, esan nun, ba, probatuko et honekin pixka nire hizkuntza eta hobetzeko, eta baita ere, ba, gaian jarriago egoteko motivazio bat bezala izateko, eta orduan, ba, interes gehiago eukitzeko eta motivazio nalagoa izateko, eta gero ja, aurreko abenduan edo pasan nintzen probatzea YouTube-en, gero egin nun geldialdi bat, eta bain berriz bueltatu naiz, eta aber nola juten da. Esan dituzu bi gauza, gero pentsatzen dutela galdetzea, baina pauso. Zein izan dira, kirolzale izan da, esan dezu kirola ikusta guztien zaizula, kirolkazetaritza ikasten zaudela, zein dira zure referenteak? Baude, bueno, bauzkazu referenteak? Bueno, azkenean niri, bueno,
Oainikan ez naiz kirol kazetaria konsideratzen. Oainikan kazetaritza, bueno, lehenengo urtea pasaet, eta oainikan beste hiru gelditzen zaizkit, baino nire erreferenteako la beti gustatu izan zait ba, asko pelota ikustea, eta bueno, Xabier Euskitze gero ere hor txirrindularitzan ere Xabier Usabiaga, Fermin Aramendi eta hauek iruditzen zait ba, bueno, oso hizkera egokia dakatela eta euskararentzako ere erreferente oso onak diala. Eta gero gaztelerazko kazetaritzan ere, ba, orain arte nire futbola ere asko gustatzen zait, eta hor askotan ikusi izan dut Maldini dala, bueno, futbolaz asko dakin kazetari bat, eta bere YouTubeko kanala segitzen hasi nintzanean, ba, hori, horiek izan dira nire referentea gehien bat. Ni kirola egin gutxi egin dut, egia esan eta gaizki, baina ikustea bai gustatu zait, eta nik beti esate den zerbait da, nire belaunaldia hasi izan EITB-ko ahotsekin. Saskibaloia EITB-en ikuste genuen, futbola EITB-en ikuste genuen, nik bereziki kiroloiek ikusi ditut. Eta genekizkin espresioak zian, euskarazko komunikabideen espresioak, eta ezakit, liluragarri iruditzen zait, eta orain hori bastante galdua gola sentitzen dut, eta zugon bihatzen arrazoietako bat hori izan baitaren, neri nola kirola asko gustatzen zaiten, pues, pila bat gustatzen zait, kirolari buruz euskaraz dauden proiektuei ahotsa ematea, porque lehen zan espazio bat guztiz euskaraz bizi genuna, edo, bueno, inondi baten euskaraz bizi genuna, eta orain hori galdu inda. Eta hori. Hemen, a ber, hau da, galdera bat, a ber, neri pertsonalki interesgarri irutzen zait, agian gero, eta irutzen zait, impresio eukat, bideoak nahiko, oza, egite dituzula, prestatu egite dituzula, pentsatzen dut, prestatu egite dituzula, eta gero grabatzen dituzula, eta nahiko toma bakarrean egite dituzula. Ze prozesu eukitzen duzu prestatzeko, edo nola egiten duzu, zer izaten da? Momentuan okurritzen zaizuna, izaten da gideia egiten duzu, nola egiten duzu hori? Normalean ni momentuz, osea, hasi naiz pixkat kanalarekin, baino momentu zola ez dut gauza oso landurikan egin nahi, ze orain bai egin dezaket, baino gero ja aurrera go igual denbora faltaekin eta ordu nahiago ja, ba, zerbait serioa lantzen aste malima naiz edo, hori pues, aurrera go egin, ja pixkat asentatuago nagonean, ja pixkat ohitura gehiago hartu detenean bideoak egiteko, eta baina momentuz egiten detena nik partido bat edo ikusten dut, igual batzutan bai hartzen ditut apunte batzuk edo, baina gero horrela kronika nahiko zuzen bat eman eta nire iritziarekin. Hori da pixka daukaten helburua. Ez que dauzkat galderak hemen apunta dut eta itzalitzen zait pantalla. Abai, a ber, hau, osea, erantzuna nahiko argi daukat, baina galdera hau gehiago da jendea xexatzeko, bale? Eta da, baliabide tekniko konplexioak behar dira horrelako gauzak egiteko? Hombre, konplexioak, osea, azkenean, nik egiten dut nire mugikorrarekin grabatzen momentu. Osea, baliabide oso konplexuak horrelako zerbait egiteko ez gero landuagoak eta egiteko noski logikoki bai. Baina horrelako gauza bat ola egiteko ez. Claro, osea, nire puntua gehiago ikustea ez dala zerbait. Claro, hori, zuk jarri aldizkiozu nahi dituzun komplejutasun kapak, ez? Baina, irutzen zaitela badala zerbait, gaur egun,
gertatzen den gauza bat, eta horrekin dijo aurrengo galdera da, Euskal Herrian, jende kiroltzale asko dago, kirola gustatzen zaigun, jende asko dago, baino kirolari buruzko, ia gauza guztiak gazteleraz dira. Eta oso gauza gutxi daude euskeraz, eta horrek deitzen dit atentzioa, eta horregatikan iruditzen zait, obviamente, gauza super topak egiteko behar dizu gauza gehiago, eta igual momentu batean, inkluso behar dizu estudio bat, behar dizu kamarak, behar dituzu gauzak, baina gaude egoera batean, zeinean ez dagoen ezerrez, eta ezerrez dagoenez edo zer superrongi etorria dela iruditzen zait. Eta hemen horrekin erlazionatuta galdera bat, eta da, kontuan eukita egoera hau, hau da, gehien bat gaztelerazko informazia, edo, bueno, frantsesezkoa baitare, segun mugaren zaldetan, daukagula, hasieratik eukizen un argi euskera zeingo zenula proiektua, edo ez, edo nola bizi izan dezuztuko hori? Nik hasieratik anekin euskeraz zeingo nula, hori, beti nere, osea, familian eta beti itzein izan deten hizkuntza izan dalako, ikasi izan deten hizkuntza izan dalako, eta bai, hori, hasieran ez nintzen hasi oso kontziente horrela euskera zeiteko, osea, kontzientzia horrekin, nire jau hasi nintzen kirolaren zearekin, eta bueno, ba, nahi nulako pixka bat motivazio hori euki gero kirolean interesatuago eta gehiago jartzen juteko. Gehiago eta, motivazio. Eta zure backgrounda kontuan hartuta, hau ez daukat hemen idatzeta, baina ze jaso ez du feedbackik, ze esate izu jendeak? Emate izkizu gomendioak, esate izu kritikak, oza, ere kitzaliak, egiten dizkizute, nola, ze reakzio jasotzen duzu? Eskertzen du jendeak, ezagutzen dute, ez dute ezagutzen? Bueno, azkenean momentuz ez da oso proiektu, ez da proiektu ezagun bat, nik bai, ba hori, lagun taldetan eta zabalduet, eta bueno, ba, batzuk ikusi dituzte horrela bideo batzuk edo bideoen zati batzuk, ez? Eta bueno, hori, bizka bat esan diatena ba izkera eta ona aukatela eta gero hori bai gustatuko litzake ba egiten detena baino pixka bat gehiago zabaltzea ez hori ere esaten diate batez ere familikoek eta pixka bat gehiago zabaltzea gaien kirol asko daude azkenean eta gaien kontua. Claro, baina horre, oza, bai, zuk egiten duzu bereziki kirola eta, oza, berkatu kirola, futbola eta pelota. Baina, eske, daukatzen euli bat. Baina, egia da baitare, kirolasko haude, eta kirolasko kubritzeak dauka arrisku bat, eta da, bereziki interesatzen ez aizkizun gauzak aipatu beharra, ez? Oza, iruditzen zait, bastante guaia dago, la azteko eta azteko, benetan interesatzen zaizkizun bi kiroli buruz hitz egitea. Osea, ulertzen esan nahi detena? Bai, bai. Ezakit. Sentitzen dut, naturalago ikusten dela baitare ez, zuk zerbaitekiko interesable maukazu, naturalago ikusten dela horri buruz hitz egiten dezunean. Asko ezakizun edo guztiz eroso sentitzen etzean kirol bati buruz hitz egitea baino, bueno. Ta zuk hau nola bizi duzu portfolio, osea, zuk hau egiten duzunean, ze nola pentsatzen duzu, ikusten zea hemendik 10 urtera zure YouTubeko kanalan askoz baliabide gehiagorekin, edo ikusten duzu curriculum moduko bat bezala, aizea erakusten jendeari beira zer egin dezakedan kontratatu nazu ez duen komunikabidean, edo aizea egiten ba nik hau nahi dut, eta hemen hau izangoan nire askatasun espazioa, nire oza, gauzak nire modura egiteko. Bueno, ezakit pentsatu zuen, baina. Bueno, horrazkenean dauzkat bi helburu alde batetik
Nik uste dut azkenean kazetaritzan gauza bat dela zuk ahozko kazetaritza edo egin nahi baldin baduzu azkenean jakin behar du jendeak zuk nola hitz egiten dezun eta ze nolako hizkuntza eta daukazun jakituria ez dut esango, baino hizkuntza aldetikan bai, eta orduan ni orain saiatzen ari naizena da etorkizunean dedikatu nahi eten hortan ba, pixkanaka hobetzen kamara aurrean keinuak eta ere ba bueno ohitzen ere kamara aurrean keinuak eta egiten eta hotsaren entonazioarekin eta abar eta pixka bat horregatikan egiten dut eta bueno ezagutaraztearen aia da ba bueno nor komunikabidetara eta iristen baldin bada ba ongietorria izan dadila, baino momentuz ez nabil helburu horrekin itxututa. Egia esan, bastante gauza interesgarria irutzen zait. Nik nire lehenengo YouTube kanala antzeko modu batean egin nun, nire lehenengo YouTube kanala ezan katalanez. Neun katalana ikasten, eta orduan esan, bueno, pues katalanez ingoet kanal bat, eta hasiko naiz, gauza zitze egiten, eta zan, oza, helburu bakarra zan, eukitzea hitzaki bat, katalana praktikatzeko eta juteko soltura hartzen. Eta bai, bai. Iruitzen zait bastante modu guaia dela, enfokatzeko. Gainera, kontuan hartuta, gure abezelako komunitatetan asko kostatzen da, euskarazko edukia YouTubeen ikustera azten asko kostatzen da. Orduan, itxutzen balin bazea aztearekin estres pila bat hartzen duzu eta ez duz zertarako balio. Orduan, a ber, hau da, kazetari gehien egiten zaien galdera, eta orduan, pues, egin nahi nun. ze berri gustatuko litzaizuke ematea edo ze egoera kontatzea kanalean? Berri bat. Bueno, bai, osea, ulertutazuk horren analizia egitea, edo osea, horren, ezakit, ze eriburuz gustatuko litzaizuke itzet, ze gauza gustatuko litzaizuke gertatzea eta zuk horri buruz egitea bideo bat kanalean. Ba, orain ezagidu baino ulertuet denagatik zurrealekoa zea, ez? Bai, bai, bai. Ba, ordun adibidez, jo se, Realak liga irabaztea, ezagik. Adibidea jartzearen, bai. Bai, bai, ojala aurten Reala Championsa sailkatu dala, ba, jo, Championsean zerbait handia egitea eta hori komentatu ahal izatea kanalean eta bai, hori gustatuko litzaieke. Bai, bai. Zalantzaile gabe. Eta gero noski, ba, gustatu horrela hasita, ba, ezakit, frontoira jun eta hor grabatzeko espazio bat eukia alizatea, edo hori ez finalen batean, edo... Osa, zuzenean ematea, edo zuzenean kontatu alizatea zen edezu? Ez, zuzenean kontatu baino gehiago, bertan grabatu alizatea nere analizia partidua eta gero. Bai, bai, guai, guai. Hori gustatuko litzaieke. Hori egingarria izan daiteke, ez? Edo, bueno, ni ez naiz frontoi batean gutxi egon naiz, baina egingarria dirudi, bueno, ez? Edo? Bai, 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 egingarria bai, baina hori, azkenean. Nire... Ni egia esan nahiko pertsona, osea, lotxatia naiz, egia esan, ni ez naiz kapaza frontoi batean sartu eta tripode batekin sartzeko. Osea, inoren baimeni gabe eta ez. Hombre, bai, hori ulertzen dut. Bai, bai, bai. Ni naiz, lehen esan dizut, ni bertsozalea naiz, eta nire ilusioa zen, ez nun lortu, ez nahi bezala, baina nire ilusioa zen BTN-eko finalean bertatik zerbait egin alizatea, hori da, zerbait, nahi detena, noiz bai lortu, da nire helburu lorgarria. Bizitzako helburu lorgarria. BTN-eko finalean zerbait egin alizatea eta soltura eukitza barrutikan mugitzeko grabatzen edo elkarrizketak egiten jendeari edo horrelako zerbait. Osea, eite beren streama bezala, baino mamarratxoa. Hori da nire helburua bizitzan.
bueno, nire helburutako bat bizitza. Baina bai, guai dago, eukitza helburu batzuk, hola, oso, idealak eta beste batzuk izatea lorgarriak. Osa, izatea pausa handiak, baina lorgarriak. Hemen, bueno, galdera bat indet, bastante erantzun dira zu egia esan, ezan, baduzu etorkizunerako asmorik? Ezakit, bueno, pentsatzen dut kanalarekin enfokatu ezakegula, porque bai, obviamente, zure asmoa da, kirol kazetari izatea, baina, kanalarekin baukazu etorkizunerako asmorik, baukazu zerbait pentsatua, gustatuko litzaizun, baukazu zerbait pentsatua, gustatuko litzaizuken egitea kanalean? Hombre, gustatuko litzaizuken analisi zabalagoak egin alizatea. Esan ahet, ez dakit, erosi futboleko, bueno, zelai bat bezala, txiki bat, eta hor, ba, puntuekin, jokalarien eta zeak, hori, analisi zabalagoak egitea. Azkenean, jendeak garbiago edo argiago ikusten dituna. Hori egiten dute, mo, nik ikusiet hori egiten la media inglesan. La media bai, inglesan horreko bai. Gauzak dituzte eta, bai, guai da, guai da. Bai. Eta, hor, dago erlazionatu da galdera bateko, baina ezakit beste galderean badaukaten tartean. Bueno, bai, galdera badaukat tartean, intermedio ingo duna, eta gero da. Bueno, galdera da, YouTube eta erabiltze dituzu? Nolako eduki atxegin dezu? Ze, bueno, hori erantzun dezu agian pixka bat, baina nolako gauzak atxegin dituzu ikustea YouTube-en? Bueno, pentsatzen YouTube erabiltzen dezula edo Twitch erabiltzen dezu, ezakit. Osea, YouTube erabiltzen dezu bereziki, erabiltzekotan. Bueno, biak erabiltzen ditut, hain konsumitu, ez ditut hain beste konsumitzen momentu hontan. Uh-huh. Lehen igual gehiago konsumitzen ditun. Baino, bai, YouTube-en, ba, gero gusta ez zaizkit horrela, humorezko bideoak eta bromak eta horrelako zagit, horrelakoak ere ikustea gusta ez zailen, esan izuten bezala, lehen igual gehiago, orain jaz ditut hainbeste konsumitzen, eta gero Twitchen, ba, hori ez, azkenean, Twitchen gainea, kirolkazetariak gazteleraz hitz egiten duten, kirolkazetari asko sartu dira Twitchen. Bai, bai, bai. Eta hori, ba, igual, goiz batean edo harrapatzen maliman hau edo, ba, sartzen aiz beraien streamingetara, berre, aktualidadeari buruz, edo kirol gaurkotasunari buruz, edo pixkat enteratzeko, eta jendearen iritzia, eta jakiteko. Eukitze dute oso gara iberoa, futbol ligako fitxaketa garaietan. Bai, fitxaketa garaietan, buf. Bai, bai, bai. Horia, bai. Osea, da zaila gero mantentzea ritmo hori, baina momentu piko momentutan, kriston goraka daukitzen dute, bai. Bai, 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 hor bai. Hor badaude kanal oso konkreto batzuk ba hori. Eukiko dute edo ez, baino ematen dutela inbesteko sinesgarritasuna edo, ba gero jendea hor disparatzen dira, audientzia. Gero demoralian zehar ez dute inbeste eukiko, ba ez dakit, bezperan hor Barça eta Madridia hor reperkusio gehien edo oihartzun gehien daukaten taldeak, eta hoiek igual, ba bezperan galtzen badin badute edo irabazi edo, eta hor tertulia bat balin bago Twitchen goizean hor, ez dute hainbeste audientzia eukiko. Baina, zuk esan dezun bezala, merkatuan, goiz batean, igual sartu egitezke errex 300.000 pertsona. Bai, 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 bai. Neretzako izan zen liliura garria ikusteko liatu zutena, Gerard Romerok egintzuna, uste eta aurreko denboraldian izan zela. Bai, izan bai, zan, bai. Izan zan pasada bat. Bai, bai, izan zan pasada bat. Bai. Uf, hori... Neretzako hor, zehatu zan pixkat, zain nola esan, aldatu zan aro bat bezala, edo. Neretzak. Bai, hau esnau. Gualen,
beste telebistako programetan eta ba igual ezian Gerard Romerorenak bezala, ez? Gerard Romero gainea, claro, oso partikulara dauka hori. Barsari buruz hitz egiten du eta Barsako aktualitateari buruz, baina gero hor telebistan eta bazeuden beste kate batzuk lehen hitz egiten zutenean eta nik uste eta audientzia gehiago zekatela, baina jendea ja deskubritu zurean Gerard Romerorena ja horia izan zen, denak bere zeharazi joazen. Azkenean, alde batetik nik uste oso ondo sortu zulako proiektua eta oso ondo jakin zulako eramaten nola erakarri jendea. Azkenean, zu balimazua zaire portu batera, badakizu hor dagoela albistea. Hori, Lewandowskirekin liatu zuena kristona izan zen, eh? Osa, baina eske izan zen. Bai, bai. Eta gero, agian, ez da baiatu zakezu, privazitatea inbaditzen du, bale, hor, ez da baiak egon dituzke, baino liatu zuten, osea, gai izan ziana egiteko eta komunitate bezala indartu ziana, izan zen barbaria, da, bat, osea, izan zen. Bai, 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 baino, badakizu gaur hor, oihartzuna lortu nahi baldin baduzu, hor gaur egun privazitatearena, ze azkenean jendeari hori da interesatzen zaiona. Bai, hori kirolkazetaritzen agian gertatu da, ni garaibatean izan nintzen el txiringitoren kontsumitzaile gogorra. Orain ez, baina garaibatean izan nintzen, orain, hola. Eta horri egiten zaion kritika askotan, da oso arrazoizkoa, eta da, kirolkazetaritza geroz eta gutxiago, edo bueno, medio eta, oza, medio audiovisualetako kirolkazetaritza esan dezagun, geroz eta gutxiago da, kirolari buruz. Gehiago da, kiroletik kanpokari buruz, zelaitik kanpo gertatutakoari buruz, ezakit, 5.000 gauzatari buruz, ez da, hori... Nik honi buruz bai, esan behar dut, bueno, neri egin ziaten Hernaniko kronikan ere elkarrizketa bat justo Hernaniko tabernetako txapelketan parte hartu nun, eta gero ere bak, jake podcasta baneukan eta YouTubeko kanala ere sortuta eta egin ziaten, eta hor, galdetu ziatenean aber, kirolkazetaritza da nola ikusten nik pixkatzuk esan dezuna esan nun, ez? Azkenean, gaur egun askoz ere gehiago bilatzen da morboa edo gero benetan jendeak edo benetan morboa bilatzen duten pertsona hoiek dedikatzen diranea baino dala azkenean kirolean jokatzea. Bai. Eta hori. Eta gero dago kirolkazetaritzan neri asko gusten zaiten gauza bat, fenomeno bat, ba, dala historia kontatzearena. Osea, badago jendea, ez nez goratzen lazan. Dago liburua txirrindularitzari buruz, txirrindularitzaren historiak. Ez nez goratzen liburua, nolaan. Jarrikoet, deskriptzioan jarrikoet, baina oentxe bertan ez nez goratzen. Eta hori, eta gustatzen zait pila bat, ba ezakit, segun ze gesta edo eskontatzeko jendeak daukan gaitasuna eta guzti hori ez dela guztiz gertatzen dena zelaian, badauka, baino eske kirolak badauka punto bat oso emozionala eta oso trascendentala, baina joder, ezakit. Zu zertan zinen hau gertatu zanean, ez? Edo esaten duzu El Molinón, eta El Molinón esan da realeko jende asko goratuko da liga irabazi uste El Molinón zala. Hori ez? Pues, daude gauza batzuk disparatzen dizkizutela ba, zure emozionalidadean oso presente dauden gauza pila bat, eta hori neri asko gustatzen zait. Eta daude gauza, adibidez, liburu bat egin zuten ere futbolistas de izquierda zaitzen zana, eta zan futbolista, o sea, futbolari batzuk, baino futbola bera kontatu beharrean, pues
bizitzan hartutako erabakiak eta abarrez hitz egiten zuten. Edo baude ere panenka eta horrelako gauzak. Bai, bai, bai. Saiatzen diala beste ikuspegi bat ematen, nahi hori asko zaintzen. Bai, bai, hori azkenean hori ere, ez? Nik ere ondo ikuste eta azkenean kirolariaren berezko, kirolariak barruan daukan berezko pertsona ere ezagutzeko aukera eukitzea ikusleak edo zaleak. Bai, bai, bai. Hori oso importantea ze hori. Azkenean gero irudi bat edo beste bat hartzen duzu eta nik uste ere askotan hor kirolariei ere horrek on ere egiten diela, ez? Hor elkarrizketetan eta kiroletikan aparte ematen dituzten iritziek eta hori hor segun ze horrek ere behaien irudia hobetzen dula. Bai, baina egia da kirolari askok ez denek eta a ber, igual bereziki futbolean nago pentsatzen, bere futbola beste mundu bat. Eske gainea ez da futbola da gizonezkoen futbola. O sea, gizonezkoen futbola da fenomeno aparte bat, beste guztitik aparte. Eta hor gertatzen da gauza bat, dala kirolari askok ez dutela futbolari askok ez dutela ez diala eroso sentitzen euren iritzia ematen. Zen esan dugun bezala dago morroa bilatzen duen jendea eta bar, eta edo zer hartuko izute, eta horrekin kanpaina bat egin edo zerri buruz, eta osa, sobredimensionatzen da asko. Eta orduan, benetan ausarta izan behar da, futbolaria izateko eta iritzia emateko. Hori, hemen gertatu izan da selekzioarekin. Futbolariek eduki dute erreztasun bat edo joera bat selekzioaren alde posizionatzeko, egiteko gauzak, horrelako gauzak bai egin dira. Baina Euskal Herritik kanpo ezak, nik ezote dan penalizatu inkluso, ez? Bai. Sonatzen dit, norbait juntzala Espainiako talde batera, selekzioarekin, ez goratzen ze talde eta nahiz goratzen ze jokalari. Juntzala Espainiako talde batera fitxatu zutela, eta jendeak boikota bezala itentziola, baina ez goratzen zein zen. Exacto. Ez. A ber, pixka bat zeatu dugu, baina, bueno. Hau, galdera hau, uste pixka bat lehen komentatu dugu, baina ez guztiz, da, ba formaturik gustatuko litzaizukena euskaraz ikustea? Kirolari buruz, kirol kazetaritzari buruz, edo? Ez dakit, ez da baidak. Tipo, igande gauean, bastelen gauean, jardunaldiak emandunari buruzko tertulia bat edo nizerak edo zer. Ba, nik uste interesgarria izango litzakela. Ta bai, hori nik bai beti zakit. Ikusten ditunean eta hor beste Espainiako eta kanaletan kiroletako debateak eta eztabaidak eta bai beti pentsatu izan un jode, ez ondo egongo zan eolako bat euskeraz, ez da? Baina gero, karo, jarri nintzen pentsatzen ere, eta azkenean da probatzea izango litzake, ez? Baina azkenean orainari gera esaten euskerazko proiektuek eta hori ez, ba, igual Espainia gazteleraz arrakasta handia daukatenek gero euskeraz arrakasta eukitzeko daukaten zailtasunez eta baita ere gero pentsatzen jarrita zehatzen dut, ulertzen dut arrisku hori edo ez hartu nahi izatea telebisteek eta eta hori. Nik ulertzen dut telebisteek ez hartzea, baina bai iruditzen zait experimentalki eta zaletasunetik egin daitekeen zerbait. Bai iruditzen zait baita ere, egingo balitz, adibidez, tertulia bat, izan barko lukela ez talde bakarrarena. O sea, talde bakarrarena, orain dago, arresi gorria, daudela justo zuzenean momentu honetan, dago arresi gorria, dala, osasuna zale batzuk daukaten saio bat, osasunari buruz bakarrik. Eta bueno, funtziona dezake. Baina, irutzen zait superinteresgarria, gainera, hau da nere iritzi pertsonala. Euskal Herrian dago pikea handia talde artean.
pikea hundia ia jasanezina batzutan. Eta orduan iruditzen zait interesgarria egotea espazio bat talde guztiena eta olako adizki eta zun batean. Zuk hirugarren maila entzuten duzu? Bai. Zutet, bai. Ni goratzen naiz hirugarren mailak derbi bat emantzula eta derbi horretan Realari pitatu zietela penalti bat, esango dut, agian alderantz izan, uste Realari pitatu zietela penalti bat, eta Atletikekoak zeuden, bajoiarekin. Eta esan zion Realeko batek Atletikekoari esan zion, nire ustez ez da penaltia izan. Ja, bai, hori... Hori ez da osoikoa, ez da osoikoa. Hori nik bakarrik hemen entzun dut, esan nahi, bai. Nik... horre, ikusi ditutenean, edo ja badakizunean, askotan ere kirolkazetari bat debate batean dagoenean, hasieratikan ikusten duzu bere hildoa zein dan. Bai. Ze taldetakoa dan, eta hori. Bai. Eta oso zaila da naiz, eta oso nabarmena izan, jokaldi konkretu bati buruz, bere taldearen kontra egitea. Ze, bai. Segura eski gero hartuko du beste jokaldi bat, eta horrekin egingo dio kontra argudio horri. Bai, totalmente. Hori, izaten da ridikula izatera, Bai. Izaten da ridikula, ridikula izatera. Bai. Ezaka zentzua, azkenean, baina, bueno. Hor bihurtzen da espektakula, porque hor ikusileak osargi dauka ze aidan egiten. Bai, hori, baki berez, ikuslea ja baki berez, horrek naiz da hori esan berez ez dula hori pentsatzen. Bai, claro. Hori da, agian dauzka zea gehiago, Messi eta Cristianoren gatazka eternala, Real Madrideko batek ez dizu esango, Messi, inolaz ere, ez da posible. Eta pasako batek alderantziz. Eta alderantziz, bai, totalmente. Hola, bai. Bai, nik uste horrek ere erakartzen dula gero jendea. Azkenean nik uste Messi eta Cristianoren garaia izan zen, zea bat ez bakarrik futbolistikoki. Baizik eta zegoen pike horretan, bai. Naizta jendeari igual ez asko interesatu edo. Azkenean irakurtzen zitun gauzekin eta prentsak eta aste osoan zehar egiten zitun artikuloekin egiten zituzten iruzkinekin eta gero eguna iristen zanean hor, naizta norbaiti ez asko interesatu, abertze pasatzen dan hemen, ez? Talde pertenentzi azkenean, bai, hori bai, totalmente. Eta azkenean, esan. Eta hor, gauza bat, gutxiago esaten dela, baina kriston garrantzi dukizuna, izan zian entrenatzaileak. Bereziki Guardiola eta Mourinhoren garaia, hori zan esplosiboa. Bai, eta nik uste horrere intzula asko horrazkenean, temporada azte zan beti uda partean eta superkoparekin, eta karo, normalean Barça eta Madrilek jokatzen zuten superkopa. Claro. Eta hor dun zan Guardiola eta Mourinho eta karo, hor ja hori, ja azten zian bakoitza bestearen kontra zuzenean ez. Nik usten daiko errespetu zietela elkarri eta inoiz eziala, elkarri horrela tonutik anatea, baino bai hola gauzak ez zuzenean esan da eta hori, eta horrek asko berotu zitun partido horiek. Bai. Eta jokalari gainea onartu dute, azkenen gurtetan nola. Bai, hori izan zan, partido horietan ja iritsi zala puntu bat, ja ezin zala, ja ez zala normala. Bai, eta dago hor marra oso difusoa, pikea sustatu eta gorrotoa sustatzaren artean. Hor ja gorroto zera bat, nik uste etor gertatu zana izan zala, Madrileko batzuk Barça are gehiago gorrotatu zuten. Bai. Eta Barçako batzuk Real Madrid are gehiago gorrotatu zuten.
Osea, ja berez deukaten ze horrekin, baina hor ja izan zen beste mutur batea pasa zen. Bai, bai. Eta gero esan behar nuna ere, orduan futbola irikian zala. La sextan ematen zuten. Bai. Gaur egun dakazu Superkopa, baina ordaindu behar duzu. Orduan ez. Eta nik uste horrek ere egin zula. Bai. Bai. O sea, pasatu da telebistan ikustetik, pasatu gea, o sea, bueno, irekian ikustetik eta gainera euskeraz, pasatu gea bai. Erderaz ikustera eta gainera pagatzen. Bai, bai. Bai, bai. Bai. Hori... Gero, ja, euskal taldeen eta partidoak, bueno, dazonen ikusi daitezke, entzun daitezke euskeraz, eta bai. Gero, uste dala, osasunan partidotan ez, baino aste bat eta beste bat, juten diala aldatzen Movistarreko audioak en Reala eta Atletiken partidoekin. Ondo, ondo, ikasita zaude. Bai, justo egin dut gaur bideo bat horri buruz, hori da. Dazonen, dago futbola euskaraz euskal talde guztiak, eta Movistarren, a ber, zuk daukazu teoria hori, nik daukaten teoria da, gogoa ematen egiteguena, ITV-la, baina nagian zuk daukazu arrazoia, eta tartekatzeute Euskadi Irratia eta Radio Euskadi. Ez dakit oso ondo zein dan kriterioa, baina hori tartekatzeute. Ja, nik ez dut ulertzen, baina hori. Bai. Nik pentsatzen dut, hori egon naiz begiratzen eta Zeltak jolasten du, Zelta esaten dut Zelta esaten dut ez faltoia izan nahi sinmaseko talde bat esatea harren. Vale, bai, o sea, bai, Barcelona esaten bali mazu, pues. Bai, bai. Baina, Zelta. Bai, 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 bai. Eta Zelta dao galegoz. Ta bai. Nik esatetena ze kristo gatik dago Zelta galegoz eta gero euskal taldeak daude claro. Gazteleraz, ez dut ulertzen. Claro. Nik uste kontua izango litzakela hemen jokatuko balu bakarrik lehenengo mailan euskal talde batek astero Euskadi Irratia jarriko luketela. Baina eske hor atentzioa itzen duna da. Atentzioa itzen duna da eske hiru erregen maila badago. Osea, bai. Tarduan nik askotan egite dutena da telebista itzeltzen dut eta, osea, erderaz badago, telebista itzeltzen dut eta hiru erregen maila jartzen dut eta horrela ikusten dut. Desinkronizatuta, baina baina bueno. Bai. A ber, eta nik, hemen besan. Nik onartu behar den nahiko partidoak eta ikusten nahi naizenean nahiko zea naizela, batez ere igual bazkat kazetari batzu ja horrela hartuta, igual Real Madrid galtzen hasten danean edo gustatzen zaitela jartzea hoiek entzuteko bakarrik nola kritikatze dituzte. Ja hori gustatzen zait. Ni naiz ni Real Madrid ikusten banago eta Real Madrid galtzen badago Real Madrid Televisión 100%. Bai, bai, bai. Hori erlijio bada. Ni hau ole esangoet, ez dakit ondo gelditzen, baina ole esangoet, Real Madrid galtzen danean, Real Madrid Televisión, Real Madrid galdu dunean, El Chiringuito, eta Espainiarentzako kaltegarrian zeru egertatu danean, Federico Jiménez Los Santos. Oiola da. Bai. La Trinidad. Oh, yeah. Eta hortan, vale, oain, zeata gero, egon dia momentu batzuk gidoitik desbariatu egula, superrondo, eta irutzen zaitu oso interesgarria dela aipatutakoa, de hecho, nik nahi dut saiatu sustatzen pues kirolari buruz euskeraz hitz egiteko espazioak, eta orduan, hau ere, ba, hortan kolaboratzen egon bada, zure kanal ezagutzera ematea zaparte, pues ondo. Adibidez, nere interes pertsonal bat, baina nere gustatzen zaitasko futbol amerikarra. O sea, ez estatu batutako futbol, o sea, futbol amerikarra, oso futbol amerikarra kirola. Eta nago super tematua egitearekin zerbait horri buruz denboraldia zen da irailan, eta nago super tematua egitea horri buruz egitearekin horri buruz zerbait. Saio bat futbol amerikarra komentatzen euskeraz edo dena alakoa. Eta irutzen zait horrelako gauzak.
egon zan kanal bat lehen Baskonia zainetan deitzen zana, bueno, podcast bat Baskonia zainetan deitzen zana, eta zan Arabako saskibaloiari buruz. Baina oso gauza gutxi egon dia horrelakoak. Ta, ez daukat pentsatua, baina, bueno, ja, galdera bat bakarri gelditzen zait, hasi que, ez neukan pentsatua, baina galdera hori ingoizut. Ta, zure kanala, zu realtzalea zea, ez dakit supersutxua edo ez, baina realtzalea zea, eta zure kanala kirolari buruz, baina ez zea realtzale bezala aurkezten. Usteet. Ez eta ikusi realtzale bezala aurkeztu zean momenturik. Iruitzen zaiz, oza, eta ondo iruitzen zait hori, baina esan egetena da, ikusten zea egiten zerbait realtzale bufandakin, edo ez da interesatzen zaizun zerbait. Oza, gustatuko litzaizuke zure taldearen nola izateko fan moduko saio bat egitea, edo ez da zerbait zuri gustatzen zaizuna, eta nahi dezu ezakit, distantzia gehiagorekin egin. Bueno, nik azkenean esaten dut ikasketen gatik, eta hori. Bai, bueno, hau pixkat sortu nun, bueno, ni futbola onartu behar dut, bai Premier eta hauek ez ditutela jarraitzen. Ni bakarrik jarraitzen dut Liga, Kopa eta Championsa. Eta bigarren mailan, ba, bueno, partidoren bat edo interesatze baldin bazait hori. Eta hor, ba, bueno, pixka hartu nun en bizio global bat bezala, baino bai, en aste burutan Realaren partido bat edo Realean albiste bat gertatzen baldin ba hori zehatzeko bai. Esan nahi dut, en futbolean gehien bat Reala jarri nahi dut erdigunean. Vale, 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 vale. Futbolaren kasuan. Eta, ja, oza, bukatzeko bi galdera ingoizkizut, bale, bat da, bueno, lehenguizut hau, eta gero bestea. Ja, que Realean jarriko zuen fokoa, ze espero dezu aurten? Hombre, a ber, aurten batzuk esate dute merkatua nahiko gelditua egondala, ia gertatu diala espero ezian gauza batzuk, espero zan nahi ez Silva urte bete gehiago gelditzea, gero nik ustet ere ba, zalen artean zalantza handia sortu ditula Iarramendi izan dela azkenengo lau bost urtetan oso jokalari garrantzitsua, eta Gebara ba, igual ez da lain jokalari garrantzitsua izan pixkat, baina bai jokatu dula eta jokatu dunetan maila maien handula hoiek jun izateak eta gero arrobiko bi jokalarien gatik aldatzeak ba, zalantzak sortu ditu, baina ni alderantziz, ni azkenean beti arrobiaren defendatzaile sutsua izan naiz, beti nahi izan dut fitxaketa bat ez etortzea, nahiago dut fitxaketa bat ez etortzea bi hauek ordezkatzeko, ez diala etorri momentuz, fitxaketak etortzea baino, eta nik usteet hor erakusten dela eta hortikan ateratzen diala ere jokalariak arrobitikan horrelako egoeretan. Eta alde hortatikan hori, eta gero ba, denboraldiako nik esperoet Realak badaukala ligan altu gelditzeko, postu nahiko altu batean gelditzeko aukera, eta kopan, ba, kopa azkenean ikusten jendea ere engantzatu dela futbolea koparekin, orain egin duten formatu aldaketa honengatik. Azkenean partido bakarra semifinaleta arte eta azkenengo urtetan gertatu dian ez ustekoekin eta nik uste jendea hor ikuste ditula partidoak eta orduan kopa niretzako galdera ikurba, ez dakizu inoiz gertatukoan. Baina nik uste paperona egiteko aukera gala Realak. Eta Championsen, ba, bueno, nik uste presiori gabe juteak ondo ingo diola Realari. Neri kopa formatua, esan behar dut, asko gustatzen zait. Asko gustatzen zait. Da, super erakargarria. Dauka arrisku bat, eta da,
finalak, osea, pintxatzen jun daitekela. Osea, jun daiteke, segun ze gertatzen den, edo epika dauka talde batek, dijoala kriston balentria lortzen, edo sinmaseko taldeak iristen dianean, osea, semifinalak dianean, lehengo mailako talde randomak, eta super izarrak, bueno, hor ya sin más. Baino de repente bigarren beko, bigarren orain ez dakit nola itzen den. Baino hori, maila bajutako talde bat iristea, holako gauzak oso guai daude. Oso guai daude. Bai, azkenean duela, bueno, Realak kopa irabazizun urtean hor iritsi zian Mirandes eta Granada. Granada zan talde igo berri bat eta Mirandes bigarren mailako talde bat, eta gaina ez bigarren mailan goian zebilen talde bat. Zena, ez ezte honez lehenengo bi postutan, eta ez da ere playoffeko postutan. Eta adibidez hor, ba, nik uste hor Reala eta Atletik iritsi zian, eta ni noski nahi nun Reala iristea, baino kuriosoa izango litzake, kuriosoa izango ziteken, urren urtean Arabian jokatu, eta bapatean Mirandes, eta hori, jode, beti gelditu nintzen, ez? Hori egia, hori egia. Ze gertatuko zan, hor. De repente eramatezu bigarren mailako. Bai, hori egia. Talde bat. Bai, porque... Da, guztiz, espero ezin de... O sea, kontrolatu ezin dezakezun zerbait. Hori da, o sea, zu, nik uste inork ezula espero Mirandes horreaino iristea. Mirandesek Sevilla bat eliminatzea, Sevilla momentu hortan gainea oso uste gainea urte hortan gero Europa League irabazizula Sevilla. Zenet, hor eta hori izan zan justo formatu horren lehenengo urtea. Bai. Bueno, guri behintzat eman zigun Euskal Final bat, eta hori ez dago... Hori da. Bai, hori izan zan politena. A ber, hemen, azkenengo galdera ia da, zerbait daukazu gaitzeko, zerbait gelditu zaizu esan nahiko zenuken eta nik ez dituena galdetu doan alakoa? Ez, bueno, eskerrak eman zuri, aukera hau emateagatik. Ia esan hori, nire lehenengo aldia zan, Twitchen zuzenean, eta bueno, zuzenean ere pantalla baten aurrean elkarrizketa bat ematen una, eta esan oso gustora hau naiz, eroso, eta bueno, bai, beti hori, gusta ezaizunaz hitz egiten dezunean, eta gustez beti zaudela eroso, eta bueno, eta eskerrak eman, zuri, aukera hau emateagatik. Poste naiz. Ba, hemen gustatu balin bazaizue, arpietu bere kanalea, Kirolunea deitzen da, eta hori, ba, hurrengo batera arte. Eskerrik asko, animatzagatik. Ba, eskerrik asko zurieneko eta zorte hon dituzun proiektutan. Berdin. Venga, agur. No, agur.